Kapital sozialean erreferente nagusia da. Robert Putman munduko hainbat agintarirekin bildu da, Clinton eta Obama besteak beste, gure gizarteak aztertu eta joerak neurtzeko. Bere esanetan, kapital soziala kontutan hartzen ez duten gizarteek gabeziak azaltzen dituzte. Gaur, Gipuzkoako hainbat gizarte agenteekin bildu da, gure lurraldeko esperientzia gertutik ezagutzeko. Gizarte modernoetan komunitateak duen garrantzia azpimarratu duela behin eta berriro, dakitzen bezala, azkeneko hamarkadetan gure gizarte modernoetan nola edetxateko diluitzen urardotzen ari dira komunitateak eta individualismoak gerozta importantzi gehiago hartu du, eta beraz gizarte modernoetan atzera joan gabe, berak behin baino gehiagotan esaten duen bezala, atzera joan gabe, gizarte tradizionaletara itzuli gabe, gaur egungo gizarte modernoetan komunitateak eta sare sozialek daukaten importantzia azpimarratu du behin eta berriro Estatu Batuetan. Eta hori izan da pixka bat bere eragina eta guk berarekin elkarlana jorratu nahi izan dugu ikuspegi horrekin zuzen ere. Nik uste dut bere aholkularitza eskaintzea guretzako garrantzia handikoa dela, konektatu egiten dugulako bere pentsamenduarekin neurri handi batean gu martxan jartzen ari garen hainbat politiketan. Gipuzkoa Aurrerak martxan jarritako Gipuzkoa sarean proiektuak gonbidatuta etorri da Robert Putman.